erdiak direnez. Arratsalde on dan hori eta eskerrik asko etortzeagatik. Gaur, aipatu gabe ezin utzi, Euskararen egunean hemen izatea, Durangon berez, Durango kasukan parte hartzea gauza handi izaten da, baina gaur bereziki, Euskararen egunean, niri neuri bestelako zera bat ere eragiten dit, eta, eskerrik asko antolatzaileen gonbidapen hau egiteagatik, zuei guztioi etortzeagatik, eta hasiko gara berehala lau pertsona dauzkagu gurekin gaur, eta uste dut, nahikoa hizketaldi luzetxua gustatzen zaizkiela, esango du. Eta orduan, besterik gabe aurkeztuko dizkizuet, nire ondoan Estefania Jimenez, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta telebistaren inguruan tesia egin zuen, eta gaur egun El Audimetro blogean ere idazten du telebistaz. Eskerrik asko, Estefania, etortzeagatik. Gero erabiliko. Ondo entzuten da? Bai. Zakit Piztuta dago. Bai? Bai. Bere ondoan, Andoni Aranburu, bera EITB-ko estrategia eta komunikazio zuzendaria dago egun, baina etxea ondo ezagutzen du, okerrezpanez, 85-etik ari zara etxean, etxe horretan lanean. Hainbat kargu izan dituzu bitarte horretan, baina, ibilbide luzea, hori da. Horrek ere ematen dizu nolabait ikuspegi askoz ere irekiago eta zabalagoa larazteko, eta horretaz ere hitz egingo dugu. Eta nire ondoan, bestalde batetik, Simon Karrere daukagu, bera Kanaldudeko koordinatzailea da gaur egun, baina zu gere urte desente dela matzazu telebista hori, gaur egun telebista den proiektu hori sustatzen, eta horretaz ere gauza interesgarriak kontatuko dizkiguzu, oso proiektu benetan interesgarria da, eta oso uste dut esportatzeko moduko zati baten ere bai. Ongi etorri zuri. Atzale onden eri. Eta, laugarrena, azkena, zure tokatu zaizu, ez da ezer pertsona. Polita da, azkena izatea, nire gustatzen zait. Bera Xabier Landabidea da, eta Deustuko Unibertsitatetik datorkigu, berak ere tesia egin du telebistari buruz, telebista kontzeptua, edo telebista zer da telebista hasi zenuen galdera horrekin. Hori ere, botako dugu mahai ingurua hasteko, eta baina lehenengo eta behin, axola espazaizue publikoari galdetuko diot. Esaten dutenez, ia 4 ordu ikusten dugu egunero telebista bataz beste. 230 minutu egunero edo, azkenengo datuen arabera. Zuetako zenbatek ikusten du egunero telebista? Nik altxatuko dut besoa. Hauxe, panorama. Hau da daukagun audientzia, edo telebistak daukan audientzia. Ikusten duzue, askorik ez dela. Ez dizuet galdetuko zer telebista kanal ikusten duzuen. Audimetroek esaten dute guk ere Tele5 edo Tele5 ikusten dugula batez ere. Eta ez dakit hori den gure gustuko telebista edo hori den guretako telebista. Eta igual horregatik, Xabier, zurekin hasiko naiz. Hori da gure telebista? Tele5 da gure telebista? Bai, noski dena. Bai, noski ikusten dugula Tele5 eta ez ditut jarraitzen, horretarako Estefaniak jarraitzen ditu askoz hobeto datu audiometriko kuantitatiboak, baina Euskal Autonomia Erkidegoan estatuko bataz bestekoaren baino gehiago ikusten da Tele5, beraz, bai, noski dela gure telebista. Nik hori berreskuratuta zure galdera, ea telebista ikusten dugun edo, nik eske planteatuko nukena da, eta azkenean Estefania eta biok gatoz pixkat mundu teorikotik, eta eskerrak Simunetan doni ditugun mundu praktikotik pixkat beste zera bat emateko, baina nik nire pedrada gotako ditut. Imposiblea da telebistarek ez ikustea. Zan nahi dut, momentu honetan telebistan gaude. Azoka telebista hau jasotzen ari da, Kanaldude hemen dago, berria egiten ari da eguneroko telebista saio bat. ETBek ez dakit, ez dut uste eguneroko jarraipen berezi programa bat eskaini dionik, baina ETB ere hemen dago. Esango nuk ez dagoela eskapatoriarik gaur egun telebistatik, telebistan nolabait egotetik edo telebista ikustetik. Orduan, 4 ordu eta erdi horiek dira, uste dut, orain arteko telebista sistema banaketaren hurbilketa bat, baina horretaz aparte, YouTubeen ikusten ditugun tarteak, prentsa webguneetan sartzen garenean ikusten ditugun tartetxoak, nik uste telebista permeatu duela gauza asko, ez? Zuek zer zango zerukete, Andori, zuri pasako izu. Tele5 da gure telebista, zuri hori galdetzea gogorra, edo hori entzutea gogorra egiteko zaizu. Dinot, ETB-tik zatoz, eta pentsatzen dut zureat ETB dela, eta ez Tele5.
Ez dut oso ondo entzuten, mendik, baina, bueno, ulertu badut, galdetu diazu, Telecinco otedan Euskal Herriko Telebista edo Euskal Herri ikusten dena. Bai, Telecinco ikusten da, eta jendeak eskatzen zaionean bere iritzia eta ze ikusten duen da zer ez duen ikusten, bueno, gauza batzuk esaten ditu, baina gero bere konportamentua momentu askean eta librean, bere intimidadean, bere etxe barruan, libre sentitzen da eta inori esplikaziorik eman beharrik ez. Eta orduan ikusten du gustoko duena. Eta gustoko duen horretan, parte bat da Telecinco. Telecinco izatea harrigarria da, ze Telecinco ez dago Alemanian eredu horrekin, eta ez dago Dinamarkan edo Finlandian edo Inglaterran. Telecinco da Europako hegoaldeko modelua. Italia, Espainia eta besteren batzuk, baino, eta modelu hori jarrita dago hemen ekosistema honetan, eta Euskal Herrian ere badu eragina horrek. Baina Irundik Aurrutza baldin bagoaz, iparraldean ez dago eredu hau, beste bat dago. Baina, zelan ikusten duzu? Nik datu zuen baimenarekin datu bat gehitzeagatik, ez? Bai. Zeuk aipatu duzu 4 ordu egunero ikusten dela telebista gurean, edo Espainian, 4 ordu. Bai? Hori izaten omen Ez dute. da oso ondo entzuten, egia da. Bai. Ez da Ez ondo entzuten. Ekoa egiten du. Ez que ekoa egiten du, ez? Bai. Eta orduan ez dugu oso ondo entzuten hemen, ez da noni? Kostatzen zaite jarraitzea. Bai, piztuta badaukat. Baina gertatzen dena da besteok esaten duten ez du. Joan eta etorri egiten da. Joan eta etorri da. Soilik datu bat aipatzearren, ez? Adintartei begira, normalean aipatzen dela, 4 ordu egunero eta pentsatzen dugu, jende ze egiten du, ez du kirol egiten, ez du lan egiten, ez du irakurtzen, ez du 4 ordu, ez? Baina adintartei begiratzen baldin badiogu, atera nituen atzo, datu batzuk eta tarte zehatz batzuetan 4 ordu horiek baino gehiagokoa izango da kontsumoa, baina 4-12 eta 13-24 urte tarte horietan 2 ordu kontsumo, 2 orduko kontsumokoa dagola da, ikerketek izaten duten, Orduan, kontuan hartu behar dugu telebistaren kontsumoa aipatzean, ez dela gauza bera umeek edo gazteek edo gazteok egiten duguna, eta nagusiek egiten dutena, azken finean kontuan hartu behar dugula telebista dela kontsumo pasiboa bai, baina oso merke eta oso erosoa, zuretzetik atera gabe egin dezakezun gauza bat eta gutxienetakoa da, eta modu batean edo bestean gizartea edo jendea berdintzen duena, eta uste dut hori ere kontuan hartzekoa dela. Apuntatzeko bizkat, eman diran datuekin, 4 ordu bataz beste egiten duela telebista konsumoak persona guztien artean, eta zuk eman duzu target, gazte jendea 2 ordu. Egunero, 180 telebista ikusten du. Egunero. Eta hilean behin 187, 103 bat gelditzen da telebista mundutik kanpo. Irratia, 55 bat edo entzuten du, 55ek irratia ez du entzuten. Telebistaren boterea ikaragarria da, ez bakarrik hainbeste jende dagoelako, ezik hainbeste orduz dagoelako jendea telebista aurrean. Datuekin azkena, benetan, datuetan bakarrik gauza bat aipatuko nahiko nizuke. Eta da, audientzietan, azaroko audientziak edo atera zirenak, ETB-ri buruzkoak, zenbakiak oso basuak ziren. ETB baten okerrezpa naiz, azaruan 1,7ko audientzia izan zuen, eta ETB-bik 7,4koa. Plangintza estrategikoa ala taktikoa egiten da ETB-en olako zenbakiak azaleratzen direnean. Zein da programazioaren osaketan datuek daukaten pixua? Gai sakona ukitzen duzu momentu enten. Sakona zeratik esaten dut. Edabideek, komunikabideek,
nolabait herriaren narrazio egiten dute. Herririk ez dago, komunikabiderik ez badu. Herri errelatorik ez dago, herri horrek zinerik ez badu. Begira ze egin duen Amerikarrek eta zer relatu egin diran gauza horiekin. Beraz, komunikabide bat gabe eta komunikabide audiovisualak ze komunikabide idatziak beste registro baten lan egiten du. Baina komunikabide audiovisualak memorian eta mitoak eta zeak gauzatu egiten ditu. Orduan, zu komunikazio ekosistema batean zagoz. Hemen Euskal Herrian jendea konsumitzen ari da telebista, irratia eta dana. Eta daukan erreferentzi guztiak eta errelatu guztiak eta ikuspegi guztiak ia Madrildik edo kanpotik datozenak dira. Beraz, zuzara EITB da guzti horretan pieza txiki bat. Eta orduan, txiki horrek eragina duen ala ez duen galdera funtseskoa da. Ze txikia izan eta eragina izan ala ez izan galdera funtseskoa da. Eta horretan badu sentidua jakitea ze konportamentu duen gizarteak, zer duen nahiko, zer duen estimuan, zer ez duen nahi eta bar. Ze bestela norez handi batean ibil zintezke. Orduan, datu hauek informazioa aberatsa ematen dute. Eta datu hauek ez dira exitoaren neurgarri bakarra. Hori ere argi daukagu. Parkatu inciso bat, baina, hombre Andoni, nik esango nuke txikia kanaldude dela. Euskal Irrati Telebistak 970 langile ditu. Txikia, nik ez nuke txikia dela esango. Txikia esan nahi dut ekosisteman. Ekosisteman dauzkazu 40 kate. Ekosisteman gaur arratsaldean zeneukan Barcelona Real Madrid partidua taberna guztietan piztuta zegoena. Ekosisteman gauza asko dago. Orduan, enpresaren tamaina modu erlatiboen hartu behar duzu. Bestela dana konfunditzen dugu. Eta telebistak ditu 600 langile, baina guk 900 langile ia 1000 dien horiekin zera multimedia sistema bat osatzen dugu. Eta multimedia sistema nazionala izateko gogoko eredua gainera. Eta hori xe, orduan, zera, ez dakit, hemen enpresa importanteak dauzkagu industrian, baina Siemens batekin nahazten baduzu, oso txikiak dira. Orduan, beti erlatiboan jarri behar dira neurketak bestela ez dute zeharik. Orduan, guk telebistan gara, telebista ez pagatze, ordaindutako telebista ez baldin bada, dauzkagu etxean 40 piku kate. Eta ordaindutako telebista Euskal Herrian ia 140 dauka. Eta horiek dauzkate 100 kate. Eta zuk daukazun eragina da hori. Eta irratian dial guztia betea dago. Gu dauzkagu 5. Eta internet da asezinezko mundu bat. Eta gu daukagu ITV-uz. Orduan, posizioa bada importantea, perspektiba nazionaletik begiratuta, baina ekosistema horretan garena gara. Oferta ikaragarria da. Txikitasun horretan, uztot txikiagoa bai, eta eragin aldetik ere, geroz eta handiagoa, tamainoa ikusita. Kanaldude hasi zenean, irakurri dizut, telebista pribatu eta publikoen ondoan beste telebista eredu bat egiteko asmoz sortu zela. Parte hartzailea eta euskaraz bai, baina gaztea eta batez ere inplikatzeko herritarrak. Azaldu guzu, Ximon, zuen proiektua zein den, ikusteko zein den gainera Andonik esan duen, ez? Herria bera mugitzekotan nola egiten duzuen zuen proiektu hori? Bai, beraz, gu dola 20 bat urte hasi gira, iparaldean beraz jogatzen bide hori. Jakin behar dena dela guretako telebista tresna bat da. Abiatzeko gogoeta, oinahitua da 3 gauzetan, bat da euskararena, euskaraz egin behar zela eta euskarak bere bizitzeko behar zituela leku horiek hartu. Eta izan behar zela hizkuntza bat gure lurraldearen geroa elgarrekin gogoetatzeko eta pentsatzeko.
Bigarrenik dela hori lurraldearena, aipatzen dugularik tokiko telebista dela oinagitua gira lurralde batean, lurralde hori iparraldea deitzen alugu hemen, denak ulertzeko zer den. Baina betiko mugarik eman gabe, hortik abiatzen gira, eta lurralde hori, lurralde hortako biztanleak elgarrekin ezagutzeko zer diren, nun diren, eta nola elgarrekin bizitzen aldiren. Eta hirugarren gauza dela parte hartzailea deitzen duguna. Dela pentsatzen dugula, telebista bat egiten bazen, herritarrekin egin behar zela. Egiazko bere funtzioa betetzeko eran nahi du lurralde baten dinamizatzeko tresna edo hizkuntzaren dinamizatzeko tresna izan behar behar bazen. Ez zelako talde txiki bat dela esperta edo direla jakintzunak telebista egiten bestentzat, baina izan behar zela olako prozesu orokor bat. Hori bada, 20 urte hori garatzen dugula, eta ez dugula lortu oraindik hori zaiten olako eredu nagusi bat, eta gira ere olako ekosistema mediatiko orokor batean, eta hainitzetan deituak gira telebista, kanaludez telebista bat da, ez da bakarrik telebista bat, da lan tresna bat jendearekin lan egiteko. Beraz, nola egiten dugu hori dela, animatze prozesu batzuk dira. Jende batzuk bildu, manera bat edo bestez, aitzaki bat hartzen da, erri batetara joaiten gira, eta egiten dugu, erritar biltzen ditugu etortzen direnak, deialdi bat egin eta etortzen direnak, eta egiten digu, zuek, zer nahi duzuek ondatu. Zertaz, eta hoiekin eraikitzen dugu emankizun bat. Eta eraikitze fase hori guretako edapena bezain importantea da. Dela, momentu horietan informazio kurutzatze egiten dela, besteari bestia entzuten dela parekoa, zer dion, zer argumentua ekartzen dion, eta gero, talde hori nola helburu bat den, helburu bat dela zerbait ekoiztea eta ekoizpen hori erakustea besteari, nola prozesu hortan giren, zerbait adostu behar dute, bestela, ekoizpenik ez da. Ez bada adostua, momentu batez bideo baten egiteko, edo zoin motakoa, erreportai bat, emankizun luze bat, musikako zerbait, momentu batez adostu behar da gaia, adostu behar da nordena orkezlea, adostu behar da, eta baliatzen dugu hori izaiteko, eztabaidatzeko lekuak eta. Hortan, batzutan reusitzen dugu, beste batzutan ez da lortzen. Paraleloki, izan dugu bide bat, nun edatzeko, gauzak erakusteko, bide ezberdinak dira, eta ez ditugu gure lurralde hortan, iparraldeko lurralde hortan, ez ginuen, ez dugukan tresna aproposa. Hasi girelarik edatzen, bideo zintak egiten ginituek, banatzen zirelak etxeetan. Hori ez dugu lortu, horko gizarteak, ez du hori hartu bere gauza, etzen edo goizegi, edo berante, ez dugu lortu, beste leku batzutan egiten zen, guk ez dugu lortu hori garatzen sistema bezala. Beraz, begiratu dugu eta igor gailuetara joan gira, erganez, egiten dugu egiazko telebista, uainetik etortzen den telebista hori, eta telebista deitzen den tresna hortan iristen dena. Eta hor ere ikusi dugu denbora pasatuta, dela jendearen buruetan, telebista da, telebistan ikusten dena. Telebista berez da prozesua da zerbait igortzea uainetan eta errezibitzea leku batean. Baina, orain telebista postua belakatu da telebista eta telebista deitzen dugu. Eta, hola, jende buruetan, hortan ikusten dena da telebista. Hori, azken urte hauetan, biziki mugitzen da. Azken 10 urte hauetan, eta orain, gehien bideoa begiratzeko tresnak horiek dira. Horiek dira, tabletak, ordinagailuak. Hortan gehien da begiratzen telebista. Gero, telebista postuak, badira denetan, piztuak direnak, egunero, horien gauza eramaiten. Eta beraz, zer den telebista hori, orain gira, guk geroan begiratzen dugu hori guzia nola ibiltzen den, eta beti dela, nola baliatzen dugu hori guzia, gure helburuak betetzeko. Aldiz, pentsatzen baitugu beti, entzun ikuseko gauzak sortzeko prozesua, biziki aberratsa dela jendeen arteko loturak egiteko.
Eta gero, bigarren fase bat irekitzen da, zerbait ekoiztua delarik, bigarren bizi bat du, ikusia da. Eta hortik goiti, pizten da gogoeta, eta beste zerbait ere eramaiteko gauza da. Xabier, zuk ino esan duzu ETB gero gure telebistak, ez dut esango ETB, gureetako telebistak laborategi moduko batzuk beharko lituzkela, hori azkenengo elkarrizketa baten esan zenuen, eta ez dakit Kanal Luderen proiektua entzun da, horrelako antza hartzen diozun laborategi hori, ez? Pentsatu, telebista nolakoa nahi dugun, edo zer ikusi nahi dugun, eta gero egingo dugu, eta gero berriro ere etekin aterako diogu. Ez dakit horrelako zerbaitetan pentsatzen aritu zinen laborategiaren ideia bota duzunean. Bai, niri hori, erakargarri egiten zaidana edo batez ere interesgarri iruditzen zaidana laborategiaren metaforatik pixkat hori da, ez? Pentsatzeko zentroak, baina ez unibertsitatean egiten dugun bezala, pentsatu gaitik edo datuak bildu, ez? Bezik eta eginez pentsatu eta alderantziz, ez? Pentsatuz egin. Niretzako Kanal Luderen adibidea oso erakargarria eta txalotzeko modukoa da. Oso interesante iruditu zait esan duzuna VHS bideokaseten banaketaren saiakera hori beste leku batzuetan funtzionatu duena eta zuek azkenean gaur egun beste banaketa sistema batzuetan ari zaretela, ez? Nik uste dut hor laborategi izaera horrela ikusten dela, ez? Saiatu gauza batzuekin, kopiatu, saiatu, probatu eta beste gauza batzuk ere saiatu aurrerago, ez? Karo, telebista orduan zer da, ez? Bideosintetan banatzen den hori, irrati guinen bidez banatzen dena, lurrazaleko telebista digitaletik, kable bidez, YouTubeen, torrentetik jeitxita, streaming bidez, non amaitzen da eta non hasten da telebista. Nik uste dut hor, zuek biok zaudetela horren erdian, ez? Eta uste zuen adibidea oso interesantea dela, zentzu horretan. Aritik, Estefania, zu lehenera aipatu duzu, telebista ikustea, eta zeuk ere esan duzu, Andoni, ez dela da ja urrutiko agintearekin agintzen den aparatu hori bakarrik, bezik eta baintxan aipatu dugun bezala, beste hainbat plataforma bidez ere jasotzen direla ikusentzunezkoak, baina ez dakit horre guztian nola eragiten dion telebista egiten ari direnei, telebista kontsumitzen ari direnei, ze publiko mota ari da gaur egun telebista ikusten, ze gauza desberdinak ulertzen ari gara orain telebistaz ari garela. Niri datuak pizkat alde batera utzita, honetaz pentsatzen, ez? Gaurko telebista eta etorkizuneko telebista zelan izan daiteken pentsatzen eta internetarekin erlazioa eta batzegoen ideia bat hori buruan oso argi neukana dela sinesgarritasun falta. Bai, eta zen modutan hauze telebista orokorran aldatu dela bai zeu kontatu duzuna, esan duzuna mitoena eta lehen telebistan agertzen etzena ezen existitzen. Eta gure, ez dakit, nagusiagoa dan pertsonentzat, zan mito pertsonai erreferente horiek ziren benetakoak, ez? Uste dut pixkat gazteagoa den pertsonentzat edo, momentura arte izan dena da, telebistan agertzen dena agertzen da, baina piztuta daukagu, 2, 4, 6 ordu, ez dakit, baina telebistatik ateratzen dena, kolokan jartzen dela, askozago kritikoagoak garela kontsumitzaile bezala. Nik esango nuke gaztentzat, telebista apenas importatzen zaiela. Telebistan agertzen dana, erreferenteak, mito horiek eraikitzerakoan, telebistak apenas dauka garrantzirik. Ez dakit, agian gordinegia dela hori esatea, baina, anedota bezala, nik klasean batzuetan planteatzen dudan ariketen artean badago bat, dala talde pertsonei, ikaslei proposatzea taldeka jartzea eta pentsatzeak etxean telebista zelan kontsumitzen den behatzea, aztertzea. Orduan, ideia da, ia beze motako erreakzioak sortzen diren, ia ber asaleratzeko edo potere erlazioak adierazteko, erabilgarria izan daitekela baita ere telebistan, eta, zen modutan, bakoitzaren netzean, zelan ikusten den telebista. Ariketa hau egiten hasi nintzenean oso interesgarria zala, iruditu zitzaidan, ateratzen ziren emaitzak, eta, aurten, arazo handiak izan ditut ariketa hau planteatzerakoan, ze gehienek, ez dakit dala lan asko egiteko gogorik ez zeukatelako, baina gehienek esaten dute behitu, baina nik etxean ez dut ikusten telebista. Ez dakit, ez dut ikusten.
edo eskara ekartzen telebista ikusteko. Edo, orduan, erreferentzia bezala uste dut, antze zegoen balore totemiko hori, iaia galduta dago, behintzat adintarte zehatz batzuetan, ez dakit Andonik zelan ikusten duzuen zeuek, eta ze modutan hori, ez dakit, horren kontra borrokatu behar duzuen, ez? Eta ez da soilik baliogarra izango gutarrak jartzea goizetik gauera arte, ez? Ez, badago, badago target bat, gazte jendea, telebistatik urruntzen nahi dena, edo telebista aurrean dagoenean, beste ekintza batzuk ere egiten nahi dena mugikorrarekin edo tabletarekin, beraz ez da atentzio oso aktiboa, izan nahi dut, soinu horretan dago, musikalidade hori dauka, eta orduan, telebistaren munduan gertatzen nahi da, lehen nolabait denok kulto bat bezala, altare bat balitz bezala denak begira eta gauz horiek aldatzen ari dira. Sare sozialak eta bestelako 2 edo 3 ekintza batera egin daitezke eta telebista martxan eduki, ez? Hori hala da. Gero egia da, nik aspalditik entzun dut, telebista konbentzionala aldatzea dago. Eta telebista konbentzionali aldaketa noiz etorriko zitzaion fetxak ere entzun ditugu. Baina mesfidantza puntu handi badaukat horrekiko ze, oraindik segi egiten dut, sostenitu egiten da sistema. Eta azkeneko asuntoa da, telebista aparatu hori etxe askotan dagoela tamaina horrekin, ez dakit izango ditu 60 pulgada edo goxe, baina hori jarri dugu etxean. Orduan ez dago tablet bat horren kalidadea emango duenik edo zera. Orduan ez da inaula aparatu hori. Eta gero aparatu hori ikusten danean, esan dugu bataz beste, euneko lau ordu egoten dela jendea, bataz beste hori begira. Eta aparatu horretatik edo beste aparatu txikietatik YouTube edo nahieran edo beste horiek ikusiz, hori da euneko 5. Eta hitz egiten dugun euneko 5 ez, 5 minutu bataz beste pertsonak. Osea, esan dut, 4 ordu eta 5 minutu ikaragarria da diferentzia. Hitz egiten danean ikerlariekin da esaten dute mundu berri bat badator, ikusten da gaina belaunaldi bat hori jabetzen ari dalako konsumo eredu berriekin, baina ez dago argi jira edo buelta noiz emango duen. Gero, datu esanguratzuk batzuk daude. Euskal Herrian esate baterako, euneko 28 etxe bizitza persona bakarrekoak dira. Eta persona bakarreko familiak gehiagora doaz. Eta oso konsumo pasiboan hartzen dira gauzak. Eta hori eta 3. adina zera dator. Orduan, telebista da komodidadez hartzeko zea bat. Eta gero, telebistak kredibilidadea egiten du. Telebistak egun, gertatzen diren gauzak, momentu honetan, prentsa idatzia atzetik doa. Prentsa idatziak balorazio bat egiten du, edo zerbait egiten du, baina errealidadea telebistak sortzen du. Eta analisi maila bat ematen dio irratiak. Orduan, aldaketak, BBC inguruan ere esaten nomen dute, eta hori entzuna dut, beste 10-15 bat urte behar dela inflexio puntua heltzeko. Jakiteko beste eredu horiek nagusiki menderatzen hasten direla, ez? Baina motorretako edo tamaino horretako telebista egongelan izateko egongela handia behar duzula, ez? Ondo ikusteko da, markatu zen. Baina gaur egun 3 etxetatik 2 etxetan pantalla planoak daude, definizio handikoak, eta hori estandarizatu dago. Eta Gabon hauetan oraindik gehiago salduko da. Seguro baiet. Ni uste dut 3 metrora eta kriston pantalla daukazu, ni uste dut zoratuta gaudela, osatzen nahi dut, baina hoxe gertatzen da. Bai, ez da. Xabierrek egindako ikerketaren inguruan justu hori galdetu zenuen, ez? Zer da telebista zuretzat? Eta, ikusi dugu, danok ari zarete esaten,
teknologiak eta nolabait eraldatzen ari direla ikus-entzunezkoen konsumo hori, ez agian igual ohiko telebistaren konsumoa, baina hainbeste inputs dauzkagu, hainbeste pantailari begiratu beharra, zer ondorio atera zenuen zuk, zer nolako telebista da edo izango da datorrena, ausartzen zara? Bai, nik esango nuke, oran labur esatearren, bihar hori ja hemen daukagula hemen, gaur. Zuk esaten zenuen agian 10-15 urte beharko ditugula ikusteko norantza egingo duen aldaketak, nik uste dut aldaketa gurean dagoela. Eta uste dut dela gainera oso bateragarria prentsa idatziarekin eta telebistaren artean sortu zen disonantzia kognitibo horrekin, ez? Prentsan urrengo egunean jasotzen zenuen berri eta telebistak lehenengoz ematen zizun eta beraz orduan gertatzen zen zerbait, ezta? Istripu bat, atentatu bat, hauteskundeen emaitzak telebistak ematen zizun horren berri eta sinesgarritasun hori berarekin zenuen eta horrengo egunean sakontzen zenuen. Gaur egun eskuko telefono bat daukan edozeinek eta Twitter erabili duen edozeinek disonantzia kognitibo hori gaur egunekin sentitzen du, edo teleberrirekin sentitzen du. Berriak zaharrak dira, entzuten dituzunerako, informatuago zaude, kontrastatuago dituzu iturriak, ziurrezki hurbileko testigantza gehiago jaso ahal izan dituzu zure intereseko baldin gai hori. Orduan, distantzia hori, telebistarekiko hori ja gertatzen ari da. Ez da, 15 urte barru gertatzen den zerbait, askorentzako, gero eta gehiagorentzako oso familiarra den sentimentu bat da. Eta bestetik, ni ados nago ere telebista gelditu egingo dela, ez da desagertuko. Nik uste dut hori inertzia handiak ditugula eta telebistak funtzio sozial oso importanteak betatzen dituela. Erabiltzen dugu etxean gaudenean konpainia bezala sentitzeko. Erabiltzen dugu gure ingurukoekin, familiarekin egoteko. Erabiltzen dugu gure familiako eta ingurukoekin ez egoteko. Funtzio asko daude eta funtzioiek jokatzen jarraituko dute, baina nik uste dut ez dago sare sozialetan sartu besterik ikusteko jendeak telebista testuen ze erabilera berezi, ganberro, divertigarri, aberranteak egiten dituen, beste zentzu bat emanez, mujeres hombres y viceversari, edo brikomaniari, edo salvadosi, edo dena delakoa. Hor, eztabaidak, lineako eztabaida sortzen ari dira, bigarren second screen eta third screen eta hoien bidez. Orduan, hori guztia gertatzen ari da. Nik uste dut, ulertzen dut, zegaitik konglomeratu multimedia eta komunikazio enpresa eta proiektu handiek ulertzen dut bertigoa sentitzea, baina uste dut aldaketa, ez dator, aldaketa gertatu zen, eta gertatzen ari da, ja, aspaldi. Zuek, Simon, beste neurgailu batzuekin aritzen zarete, baina nola neurtzen duzu zuen proiektuen edo zuen produktuen harrera? Noiz erabakitzen duzu gauza batek funtzionatzen du edo ez du funtzionatzen? Ze audimetren kontuan ez zabiltzate zuek? Bai, pixka bat segitzeko gauzan eta lotzeko zure galerari, iduritzen zait zerbait ez dugula antzibear edo pentsatzen dut importanta dela telebistaren sisteman gibelian bada kontsumismoaren sistema. Eta hori lotua da. Nahi du, nork du finantzatzen telebista gaur egun dela parte handi batez publizitatea eta beste partez dela diru publikoa. Beraz, batek bi helburu ezberdinak dituzte, batek izaiten ala lurralde baten kohesioa, izaiten ala informazioa banatzea bere biztanleeri, besteak da saltzea. Eta salduz individualismoaren inguruan, egan nahi du banatu jendeak bakotsa bere telebista aintzinean, berak egin ala bakarrik izaiteko, bere autoa egiteko eta egin ala publizitatea emaiteko. Ne ustez, egun batez aldaketa bat balin bada, dela mundu hori joanen dela. Momentu batez, publizitateak erosten dituzten, edo lekuak erosten dituzten jendeak, erabakitzen badute telebista ez dela gehiago erakargarria, dirua emaiten badute interneten edo tabletetan, hor da aldaketa eginen, hor dira saltzaileak ez dituzte gehiago handiak eginen maentipiagoak, eta hori sistema hori lotua da. Eta ez dugula esku guk hortan. Saiatzen gira hortan izaiten, eta gu kanaluderekin hortako dela hortik ateratzen gira. Gure helburua dela lurralde batean jendearen inguruko gogoetak eta gurutzatzea eta banatzea, baliatuz tresna horiek guziak, lortzen alditugun guziak.
sartu gabe ez da gure helburua telebista egitea. Telebista guretako da, tresna bat, baliatzen duguna, beste helburu batentzat. Gero, ez da baidak izaiten aldira, eta baditugu egunero, helburu horietan, zer, nola, nori hitza eman, editorialki, eta beraz, neurtzeko, ere, gure neurketa nagusia ez da zonbat jendek begiratu du. Baina, proiektu horren inguruan izanen prozesu guzian, zer eragin izan du, nork parte hartu du. Bai, nork ikusi du, nola ikusia izan da, nun erakutsia izan da. Eta hori guzia sartzen da sistema orokor batean. Eta hori importanta da azpimarratzea, beste zerbait dela, gera gure gauzan, gure lurralde neurtuan, dugula egiten, dela pentsatzen dugu, telebista baliatzen dugula, jendeak ateratzeko telebista aintzinetik. Da, oieri erakusteko edo eginez, etorri bilkuretara, etorri gurekin pentsatzea biharko imankizuna. Momentu hortan bederen ez dira telebista aintzina. Eta gero hori eginez, beraz, helburu bikoitzara, ez nuke hemen erakutsi nahi edo irudiban non egiten dugun zerbaiten kontra eta dena, baina aski argi dugu gure buruan, sistema horretan nola baliatzen dugun tresna hori, egiazki, bideoaren edo zinema, zenta hor dut biziki lotzen. Egan nahi du, egiten duguna gure lujaldean, niretako zinemaren, ez dut emaiten telebista edo zinema dela, irudiarekin mintzatzen gira, gogoetatzen dugu, gauzak erakusten ditugu, eta zinema egeala edo eguneroko zinema erakusten dugu. Telebista tradizionaletara edo ohikoetara bueltatuz, telebista kanalek audientzia neurtzen dituzte, jakiteko ia zein den beraien audientzia mota eta beraiek merkatuan egoteko edo jarraitzeko egoten zeri erreparatu behar dioten. Orduan, galdera litzake, Estefania, igual nahi baduzu, gure euskarazko telebistek edo guk ikusten dugu telebistek audientzia fidelizatzeko zer beharko lukete egin? Erantzuna, norbaitek erantzuna izango balu ez dakit, konpartituko lukenik, ala. Ideia botatzeko gaude, beraz, da. Bueno, uste dut orokorrean gertutasuna, fikzioa, bebai, erreferente gertuko eta jarraitzeko modukoak izan daitezken erreferentziak izateko, ez dakit, suertea, edo azarra, ez dakit, ausardia, olatua jarraitzeko aukera izatea bebai, ez? Ezinezkoa da, bueno, alde batetik originaltasuna edo desberdinak izan daitezken formatuak egitea uste dut ondo egon daitekela, baina batzuetan, bueno, ez dakit nork esaten zuen alako filosofo antzineko Romatarra edo esaten zuena, los esfuerzos baldíos conducen a la melancolía. Beraz, ez dakit merezi duen beti hormaren kontra joatea, batzuetan agian egokiagoa izan daiteke olatua jarraitzea, ez dakit, horiek izan daitezken kontuan hartzeko elementuak, baina errezeta magikoa inork ez dauka, ez da? Aipatu dituzun horietako batzuk gainera justu Ximonek ere aipatu ditu, eta horretan oinarritzen direla ere, beraien lan egiteko. Andoni? Nik uste dut guk esparru propioa daukagula, eta da geure gertutasunetik eta geure ikuspegitik Euskal Herriko historiak, Euskal Herriaren interesetatik aztertuta, guk geure narrazio egitea. Eta EITB-ren ardatza da, EITB zertarako jarriko bagenio galdera horri, o EITB-ri galdera hori jarriko bagenio da, Euskal Herrian geure komunikazio errelatoa egiteko. Hoixe da, eta geure interesak babesteko. Eta horrek zesan nahi du, geure informazio ematen dugula, geure kirol izarrak sortzen ditugula, geure fikzioa egiten dugula, geure historiak kontatzen ditugula, eta hoixe. Zer dauka beriztasuna? Geure ikuspegi propioa. Zer dauka zailtasuna? Gizarte konplejoa gara,
komplexua esan nahi dut, anitza gara, iparraldea daukagu, lur historikoak dauzkagu, administratiboki oso errealitate komplexua daukagu, gero ez gara asko, eta gero daukagu, ez gara asko esan nahi dut, egunero historia berria jartzeko eta magazin batean gaiak ez errepikatzeko eta personak ez errepikatzeko guk zailtasuna daukagu. Esan dut, azkenean 2 milioiko herri bat gara. Eta gero daukagun zailtasun edo beriztasun propioa da elebiduna garela, elebidunak, bi hizkuntza daudela gure gizartean. Eren batek ezagutzen du euskara, eta bi erenek ez dute euskara ezagutzen. Perspektiba horretatik, bi gauza esango ditukenik, telebista ikuspegitik nahiago dut ikusentzunezko edabide publiko kontzeptua planteatzea, beste kontzeptu bat da, telebista baino haratago doa, eta nik etorkizuna oso bide horretatik ikusten dut, eta gero ea geure misioa, geure relatu egitea ea betetzen dugun. Hori da, horren arabera esango dugu asmatzen ari garen edo zertan gehiago asmatu behar dugun, ez? Fidelizatzeko mandoa da sortudan elementurik traketxena eta ez dago bestelakorik, hain da erreza, irratian fidelizazioa handia da, eta interneten ez dago, internet ere mundu zabala da, ez? Baina hurbiltasuna baldin badukazu eta koherentzia bat baldin badukazu, jende bat badukazu. Gero, gazte jendea ez da fidela konsumoan, gazte jendeak beste moda eta beste klabe batzutan dago. Zurekin daude, interesa badu zuk aurkezten zuna. Baina gero etortzen dira beste garai batzuk, nik uste dut zikloak direla bizitzan ere. Bai, nik, zuzenean nire iritzia da, baina nik 35 urte ditut eta ETBek, Euskal Telebistak beste. Nik zuzenean esango nuke, ez, ETB ez da betetzen ari, egin beharko lukena, ez du kontakizun propio bat egiten gaur egun, ez du erreferentzialtasun hori galduta du. Oso jente gutxik dauka ETB batean sintonizatuta eta ETB bian. Hori oso grafikoa da, oso analogikoa, oso logika zahar bat, eta hori galdu dugu. Eta nik uste dut hori galdu dugula, egunero ez bada astero, ETBko berrietan erregina edo erregea aipatzen delako munduan errege edo erregina bakarra balitz bezala. Eta ez, Espainiako erreginei buruz hitz egiten du. Eta nik uste dut hori galdu duela hurbiltasuna aipatzen dugunean, Kazereseko suzesoen segimendua ematen zaigulako behin eta berriro. Ni harritzen nau esaten duzunean, 2 milioi edo 3 milioi biztanleko herri batean 24 orduko emisio bat betetzeko zailtasunak ditugunaz, kontatzeko gauza gutxi ditugunaz. Arrosasareko irratietan 27 euskarazko irrati daude, inabarkablea da daukaten programazioa. Eta ari gara tokiko irratietaz. Tokikomen ekimenen barruan dauden edabideek inabarkablea den errealitateen kontakizun bat egiten dute. Eta gero, hirugarren zera batean uste dut ETBek ez duela eta horregaitik galdu duela referentzialtasuna, bere publikotasunaren ideia galdu du. Ez du gaur egun nire ustez, irrati telebista publiko batek, ikusentzunezko edabide publiko batek 21. mendearen hasieran bete beharko lukerenaren eredu bat suposatzen. Ez dugu asmatu, ez duzue asmatu, ez du asmatu. Eta nik uste dut badakigula. Sentitzen dut hain zuzenean esate, baina nik uste dut konpartitua den sentsazio hori badagoela. Eta nik uste dut zentzu horretan audientziek 1% famatu hori, kronifikatu zaigun 1% audimetrikoki gero eta ridikuloago hori, hori ez da problema, hori da problemaren sintoma bat. Errespeto guztiz eta diozuna, baina nik uste dut ez nago gauza batzuk onartuko dituzke, baina ez nago balorazioan ez nago bat, o ez nator bat. EITB esaten dudanean, EITB da,
eta guk milioi berreun persona dauzkagu, gure orbita egunero konsumitzen duen jendea da. Informatibotan EITB liderra da, eta ez da beti izan da liderra da. Irratian, EITB-ren irratiak zerkatearen aurretik doaz. Irratian eta gazte arloan, 40 principalesen aurretik gaztea dago. Eta interneten, hilero 200.000 erabiltzaile bakar dauzkagu euskaraz. Orduan, seguru zer egin eta asmatu eta kritikoak izatea eta ona da, gaina ni kritikoa ez dakit, ni inkonformista naiz izatez gainera, eta inkonformismoa motora da aurre egiteko. Baina gaur ez dago edabide bat Euskal Herri mailan EITB-ren indarrarekin. Eta ala da, eta EITB-ek aldala nazio ikuspegia sortzen saiatzen da. Dauzkagun beste edabideak oso kontrako perspektibatik doaz. Korreok bizkaitar kutsua egiten du eta errealaren kontra hitz egingo du eta Diario Baskok kontra egingo du Bizkaigaren kontra, Arabak. Orduan, dauzkagun ekosistema mediatikoa ez da bertebratzailea, eta bertebratzaile dagoen bakarra EITB da. Eta gaur egungo gizartea eta gure gizartea diferentea baldin bada konportamentuetan, bozketan, izaeran eta bar, EITB-ek ere bere partea izango du. Bestela, subsumituta egongo ginateke sistema orokorrean eta estatuko sistema orokorrean. Esaten dugunean da guk asko aztertzen dugu gizartearen zer referente eta zer medio eta zein dan kredibilidad eta bar, guk referentzialtasun hori badaukagu, ezagutzen dugulako, eta gainera neurketa sistematikoak egiten ditugulako, ez bakarrik numeroak edo kuantitatiboak, baizik eta kualitatiboak. Eta gauza bat esango dizut ETB bati buruz. ETB bat da kezka handi ematen digun katea. Eta ETB batek dauka problema klabe bat. Segurazko da euskararen presentzia eta euskararen konsumoa, esan dut, gizartearen eren batek hartu dezake jarraipena egiteko nolabait. Eta gero, esan dut, etxeetan 28 edo persona bakarreko etxeak dira eta konsumo askoko, ordua askoko zeak eta horiek hor dago neurri handi batean Telecinco eta fenomenu hori. Baina, datu hau oso importantea da. Euskararen ezagutza gehitzen ari da urtez urte eta hortan inkesta soziolinguistikoa referentea da. Baina datu esanguratsua da etxeetan gure hizkuntza etxeetako ama aitarekin, ama semearekin, semen artean eta bar, euskeraz egiten den datua da, etxeetan egiten da 13%. 13% familiaitan egiten da euskeraz. Eta hori ez da gehitu, ezagutza gehitu den eginean. ETB bat, etxe askotan ez badira denak euskaldunak, zailtasuna dauka, ETB bat, igual pelota partidu bai ikusten da, baina katen normalizatu izateko. Etxeetako hizkuntz bakarra o hizkuntz nagusia euskera izatearena oso proportzio gutxian dago, eta harritzen nagoen eta asko segitzen dugu datu hori, 13% hori ez da denboran aldatu. Eta egiten diran famili berriak, mistoak dira, eta ez da euskera famili berri horietan ere hizkuntza nagusi. Irratiak badauka beste konsumo bat, Euskadi irratiak oso estable dago eta oso fuerte dago. Gazteak ere badauka oso konsumo individuala direlako, baina zeuk esan duzu lehen ere ze fenomeno dan eta ze konsumo sortzen duen telebistak famili ekosistema horretan, ez? Hori ezin da baztertu analizi honetatik. Ze guk esfortzu egiten dugu, jartzen ditugu, seriak egiten dugu, eta
Baina hor dago situazio bat. Ze pasatzen da prentsa idatziarekin ere neurri batean? Ze ekilibrio dago prentsa idatzia gazteleraz eta prentsa idatzia euskaraz? Bueno, galdera guzti hauek hortxe jartzen dizut, eta zaizut, errespetatzen dudala zure iritzia, baina nik ez dut uste iritzia horrek klabe guztiak hartzen dituenik. Baina ona dira iritzietan dialektika puntua jartzea. Andone, ipatu duzu, hizkuntzarena arazoa izan daitekeela, hain justu ikusentzule gehiago izateko. Adibide bat jarriko duzut, igandetan, ETB batek herri txiki infernu handi ematen du gaueko prime timean. Eta aurten, erabaki du etxe horrek, bere gaztelaniazko katean, ETB-bin, sekulako arrakasta izaten ari den lektor de huesos programa ordu berean ematea. Bai. Orduan, ez dakit bi kateen arteko sinergiarik badagoen etxean programazioa antolatzerak orduan? Daukagun problema bat da, ETB bat eta ITB3 artean komplementaritatea egon liteken bezala, ETB batek eta ETB-bik lehia puntua dutela. Eta ez daukaz, nik ez diot soluziorik ikusten. Begira zenbat pentsamendu da zenbat analizita egin diran, zera, orduan ez dira kate komplementarioak. Azkenean, gu badakigu, guardian informatibo entzun duenak, gauean gure informatibora joango dela, edo beste kate baten informatiboa ikustera joango dela, edo, kateak honen atzean eta debate oso interesantea da, ea ETB batek beste telebista eredu bat behar lukeen, edo nik uste dut aurrera begira, eta Finlandian esate baterako egin dira pauso batzuk, telebista generalista konbentzionaletatik, aurre pauso batzuk eman konsumo berriei begira eta abarrez. Orduan, gertatzen da, gazteak nahi duen konsumoa eta 60-tik gora dagoen jendeak nahi duen konsumoa, ez dira kompatibleak ere, ez dira estilo berekoak. Baina badago galdera bat fundamentala, rekonozituz Xabierek aipatu dituen zailtasunak egon badaudela, eta katen altean lehiaketa hori murrizteko, ea produktu diferente bat edo klabe edo modelu diferente bat egin daiteken. Baina bestalde, eta da beste reflexio bat, ETB-bik ere egin behar dio lehia batez ere Telecinco hori, edo La Sextari, edo Antena 3, edo hoien indar referentzialak golpetzeko eta gelditzeko, ez da? Orduan, tema komplejoa da. Tema komplejoa da, herri komplejo baten situazioa nola islatu eta nola oso ez da erreza. Eta erabaki hauek, badira erabaki oso estrategikoak eta, pentsatu garekoak, baina nik dut badagola zer pentsatu eta badagola zer planteatu. Eta uste dut, lehen esan badut ere, telebista estandarrak luze joko duela oraindik, ni uste dut euskarazko edabidetan segurazko pauso berri batzuk ezin dute etxoin horren beste, eman beharrezkoak izango lirateke. Ez dakit zerbait gehitzen dugu bestela Simoni galdetuko diot, zuek hasieratik telebista euskaraz edo zuen proiektua euskaraz egingo zenutela erabaki zenuten. Ez dakit euskaraz ez dakienarentzat soluzioren bat baduko zuen, erdibidekoren bat, aspidatzeak irabaltzen dituzuen, edo nola heltzen zareten euskaraz aitzerik ez daukan publiko horrengana. Guretako euskaraz ez dakienak ikasi behar du. Dela gure helburua dela telebista euskaraz egitea, eta euskaraz egiten dugu, eta ez dugu aldatzeko proposamenarik. Dela gehiago proiektu horren inguruan pizten den dinamika guzia eta emaiten den enbeia giro ona eta dela hurbiltzeko beste batzuk hizkuntzari. Gure lantaldeetan, ekoizpenak sortzen ditugun lantaldeetan,
jendeak etortzen direnak, ez direnak euskaldunak. Baina badakite, hoien lana bukaeran izanen dela euskarazko ekoizpen bat. Bakar batzutan nola gertatu da onartzea frantses edo beste hizkuntza bat. Azpitituluak euskaraz emaiten ditugu, azpitituluak. Baina egiten dugu aldi oro, naiz eta gehienak ulertzen, baina emaiten ditugu alere. Hori da gure oinarrizko gauza bat. Gure aldetik badugu alde batetik xantza bat eta landiak bat. Dela alde batetik, dela landiaka hartuz, dela ondoko urteetan garatzen da euskararen lekua. Eta beraz, telebista azkar baten lekua, euskarazko telebista azkar baten lekua edo enbeia edo agintari eriberen bidez edo jendeak eskaera bada eta zerbait sortu behar da. Gureetako landiera bat izaiten ala, ikusia baigira momentuko euskarazko iparraldeko telebista bezala, eta guri emaitea paper hori, bilakatu. Hori gure funtzionatzeko maneran dena aldatzen aldu, eta dugun ekoizpen egitmoa, dugun lan egiteko egitmoa eta ez da kompatiblea telebista batekin berri saila eman behar dituenak eta hori guzia. Aldiz, niretako beste aldetik xantza da egoera hortan izaitea. Eta aukera izaitea beste mail batetara joaitea. Eta hortan erdibideak edo atseman behar ditugun bideak, ni ustez elkarlanean izan da, eta hortan bideak idekitzen ditugu baita iparraldeko edabide guziekin, elgarrekin nola ikusten dugun hori, hortan sartuz hizkuntz politikaz arduratzen diren jendeak, eta hemengo hegoaldeko lagunekin nola hori egiten alden. Asmatzen alda kanal bat, euskaraz soilik, pixka bat nahasten dituenak, ekoizpen ezberdinak, etortzen direnak ekoizle guzietatik, eta holako programazio logika batean, lan hori egiteko, non holako jario bat, etengabeko jario bat baden euskaraz, eta jendea edozoen momentuan konektatzen alden hortan. Eta hori gure lana dela, ez bi gauzak izaitea osagarriak, eta ez batek dena egitea. Gure lana egiten dugun lana, edo pentsatu dugun lana telebista parte hartzailea deitzen duguna, edo ekoizpen modu parte hartzailea deitzen duguna, segitu behar dugu eta segitu nahi dugu. Ber momentuan, ari gira beste ahlo hori ere gogoetatzen eta agian atsemanen ditugu aterabideak biak segitzeko. Agian elkarrela ETV3rekin ere egin dezakezu, eta ETV3k ere igual programazioa gehitzeko bide izango luke zuek ekoitzitako hainbat saioekin. Hori, segura, badira gauza batzuk mundu guziko berriak ekartzea gure euskaraz gure biztanleen gauza, ETVk badu gaitasuna hori egiteko eta bada implantatua da, holako gauza berri sailen inguruan den guzia, hor badira gauza batzuk egiteko, gero lan bide bat da eta ideki behar dena, eta gero mila akats aterako dira egunerokotasunean zer egin nola hautatu erreportai hori edo bestea edo, eta konkurentzia hemen bigiratzen dugu pixkatu gunetik, hemen ere egiten diren gauza guretako ikasgai importantak dira, ikusten ditugun nun diren, bikain gauza batzuk egiten aldira elgarrekin, eta beste batzutan, konkurentzia logika batzutan ere sartzen gira, nola atseman, eta ETVren kasuan, ejan duzun bezala, dela bagnetik ere konkurentzia hori sortzen, dela hori da momentu batez edabide munduan, eta ondoan badire handiago batzuk, beti hori zaren dela. Atsemanen dugunez gure bidea hortan elgarrekin zerbait egiteko, eta bakotsaren lana ongi definitzeko, etengabe edatzen duen telebista batek, zer da zuzen bere lana, tokiko telebista bat leku batean egiten duena, zer da bere lana, nola osagarriak dira, nola zer egiten alden, bederen biak euskaraz ari baitira ez konkurentzian sartzeko, horik dira izan behar diren gogoetak nire ustez. Oaintxe hauteskundeak izan direlatak, sailburu berria daukagu, kultura sailburu berri bat, berari ere tokatuko zaio segurutik
alderdiek euren programetan eraman dituzten aldarrikapen nahi nolabait aurre egitea, ETB-ren inguruan hausnarketa egitea proposatzen dute, hainbat proposamen desberdin eraman dituzte beraien programetan, lege aldatzeko eskaria ez da berria, betiko kontua izan da, ez dakit badagoen aukera, nola ikusten duzuen zuek, aukerarik badagoen Euskal Telebista publiko horrek eta jakinda multimedia izaera duela eta nolabait funtzio publiko bati erantzun behar diola, nolako bidea edo zer eskatu beharko litzaioken lege berri horri, zer lehentasun izan beharko lituzke, nahi dozuen bezala. Hasi, eskerretik eskumatik. Bueno, debate bat badago eta aztarnak heltzen dira. Nik duda ditut debatea zenbateraino dagoen gizarteratuta edo debatea izan den batez ere medio batzuetatik aipatua eta gore aipatua eta ala izan bada eta gizarteratua ez badago gerta daiteke urtzea eta sin más, igual ezer ez gertatzea. Nik hipotesi hau ez nuke baztertuko. Ez dut esaten hipotesi honi ematen diodanik portzentai handiena, baina nik uste dut sozialistak eta asko ibili ziren pixka bat presio egiten eta lege berria egin behar zala eta bar, eta momentu honetan nik oso isirik ikuste ditut, eta ez dakit zenbateraino, ez eta dokumentuetan da gertu den, ez dakit zenbateraino gauzatuko den. Hala ere, nik uste ditut, 4 puntu badaude, nik uste dut gerora begira planteatu beharrekoak EITB-en eta segurasko erakunde guztietan egongo dira gauza batzuk planteatu beharrekoak, ez? Ni uste dut, bata da produktuaz birdefinizio bat egin behar da. Ni uste dut, lehen esan badut ere, tardatu ingo dituztela telebistan eta aldaketa bere funtsean ez dugu horrez zain egon behar. Ni uste dut, proaktiboak izan behar garela eta pausoak eman behar ditugula. Orduan nik uste dut produktuaren perspektibatik eta batez ere ETB baten kasua eta ETB hiru eta hauen osagai izatea eta gero ETB bin euskararen presentzia nola txertatu, nola naturalki jarri eta bar, debate hori egin behar da. Irrati askoz ere estableago ikusten dut, baina irratien ere segurazko badaude debate. Orduan, produktua birpentsatu behar da. Ze oferta egiten den gizartean. Beste galdera bat da, guk multimedian egin behar dugu lan, eta konvergentzia lortu behar dugu etxe barruan. Izan behar ditugu profesional multimediak. Ez profesional batzuk telebistarako, beste batzuk interneterako, eta nik uste dut etxe barruan ere aldaketa funtsesko bat egin behar da. Hirugarren debate bat sakona ere da, zer egin behar du EITB-ek enpresa publiko bezala, eta ze kolaborazio egin behar du sektore pribatuarekin, produktorekin, talentuarekin, artistekin, eta beste telebista batzuekin. Orduan, zer etxe barruan, zer beste zea batzuekin, ekilibrio hori hirugarren ardatza. Eta laugarrena ondo kudeatu behar dira enpresak, transparentziarekin, gizarteari kontu emanez, eta hor ere, segurazko izendapenak, zuzendari nagusien nola izendatuta bat, debateri hori egon ditezke. Niretzako lau ardatzoie dira, baina gu bezala osakidetzak bereak izango ditu, irakaskuntzak bereak izango ditu, guk hoie ditugu, guk lau hoie ditugu. Estefania, nola ikusten duzu? Honen arira, Andonik jakingo du inor baino gehiago edo inor baino hobeto zelan planteatu etorkizuna, EITB edo, telebista publiko, telebista irrati publikoaren etorkizuna ez, baina, gauza pare bat esatearrenik uste dut produktuaren birdefinizioa planteatzen duzu eta horren baitan badaude originaltasuna, formatu berriena, kolaborazio desberdinak, eta nik esango nuke
gauzak modu positibo bat ikuspegi positibo batetik ikusteagatik, ez? Nik uste dut milaka produktu ekoizten direla, ateratzen, aireratzen direla denboraldi guztietan EITB-ten. Batzuk sorte handiagorekin, beste batzuk sorte gutxiagorekin. Nik uste dut hori ere, mai gaineratu behar dugula, ez? Esatean, behitu, ez gaude, ez da ere publikoan pasiboak diren ente bat, edo betiko gauzak betiko moduan egiten duenetarikoak. Badaude formatu batzuk oso zailak direnak aldatzeko, ez? Pentsatzen ari naiz informatiboetan adibidez. Baina egiten bat dira gauza desberdinak, ez? Nik obviamente gauza asko hobetzeko modukoak direnak daudelak esan dezaket, baina bestalde batetik ere esango nuke ente aktiboa dela, eta ez dakit, batez ere sabik zer esango duen horretaz, baina nik oso argi daukat esfortzuak egiten direla eta horiek kontuan hartzeko modukoak izan behar direnak, ez? Bai, nik uste dut Euskal Irrati Telebista gozan bere marabillosoa dela. Zer dut, eta kristonal egin egin da, eta gaitasunan, ni sinesten dut Euskal Irrati Telebista. Nik beste gauza bat eskatuko nuke, ez dakit legean jasotago beharko lukeen, baina agian bai. Alderdiak alderdi, Euskal Irrati Telebista publikoak funtzio publiko bat izan behar du. Eta funtzio publiko hori berdefinitu egin behar du. Gaur egun, beste ekosistema multimedia transmedia batean gaudelako, Digibat prozesu adibidez hor egon zen, bateratzen multimedia Bilbora etorri zenean ETB eta bar, kritikoagoa naiz adibidez, kazetari multimediaren zerarekin, langileei zer ekarri dien ere ikusi dugulako, baina ados egon naiteke. Nik hori, legeari begira edo etorriko diren EAeko legebiltzarreko erabaki berri begira, nik hori azpimarratuko nuke. Batez ere uste dudalako ETB gauza marabillosoa dela, kriston profesional piloa dagoela hor lanean, ezinezkoa zen, edo benetan oso zaila zen lortzea horrelako estruktura komunikatibo bat, daukaguna bezalakoa, eta uste dut benetan azpimarratu beharko genukela eta babestu beharko genukela 2016 honetatik aurrera zein izan behar duen Euskal Autonomia Erkidegoko edabide publiko nagusiaren funtzio publikoa. Simone, ez dakite ausartzen zaren hemen iparraldetik Euskal Telebista ikusten denean, zer iritzi dukusun, badauka leku iparralde, badakit badaukala zaioak egiten dira, baina... Ez naizen izan gai olako komentario berezirik egiteko eta, baina bai segitzen dugula, bai ahemana eta dela partaide bat eta nire ustez partaide nagusi bat da gero iparraldeko geroa pentsatzeko. Orain arte egina dena egiten dena begiratzen ala, dela sartzen ala beste zerbaitean egiten da, ongira zerbait egiten dela, eta gero orain badela garatzeko eta badira gauza batzuk lortzeko elgarrekin. Bada publiko bat, badira gauza batzuk begiratuak direnak, badakigu, eta badira beste gauza batzuk ere nire ustez ez direnak ulertuak edo ez direnak ongi lagunduak ulertuak izaiteko. Hor baluke lan bat hobekio bi alde horiek lotzeko tresna horren bidez. Hori ere erronka bat orduan aurrera begirakoa. Ez dakit publikotik inork zerbait galdetu nahiko lukeen, bestela bai, amaitu horretik, bai. Galdetzeko, markatu, amorratzen nengoen, EITB-ko ordezkariari egin zuzen. Ez dakit, asmatuko dudan tonoan. Ni Nafarroan bizi naiz, hamak izue, Euskaldunak garela 3. mailako herritarrak, eta guretzako ETB bat da, zain nola esan, oxigenoa, ez da. Ni irainduta sentitzen naiz askotan ETB bateko programazioarekin. Larun bat gau batean, ETB bat piztu, eta Los 5 bilbainos ikusi behar izatea gaur, eta atorren astean, eta horrengoan, habanerak, rantxerak, Lasturreko erromeria, mesedez. ETB baten arazo horik larriena da programazioa.
gure seme-alabek iskin egiten diote ETB bati. Guk jartzen dugu, aldiro, ia engantzatzen dien, ezta? Ze, gero, euskeraz ere, altsasu mizinez ni. Altsasu herri erdaldundua da erabat, egiten dutena, eta guretzako, holako zirrikitu abiatu behar ditugu, ez? Eta ETB batek ez du funtzio hori betetzen jada. Eta lehen bai. Lehen egiten zuen, eta lehen bat zeuen aurrentzako klub bat, eta zuen beste programazio bat. Eta orain, tantaka etortzen zaizkigu saio duinak eta politak, tantaka. Eta orain adibidez, berriro jarri duzue goazen eta eskerrak. Eta hola gabiltz baina bila, baina ETB baten programazioa oso goberatsua, oso goberatsua. Eta zaila, harrapatzen, egia esateko. Eta parkatuko diazue, baina eskedak gauza bat, barruan daukadana, morru bat, ez dakidana non eskatu behar den, ez da? Programazio duin bat eta egonkorra. Behar dugu, ura bezala eta oxigena bezala. Eta beste gauza bat ere, gustatuko litzaidak esatea. Esan duzu EITB bat, eta herri zera, eta bestea, eta nik daukadan percepzioa da ETB 2. Eta Radio Euskadi diela erdaldunei begirako edabideak. Eta erdalduntzen duten edabideak. Eta gehiago ere esango dizut. Askotan jarri izan dut, más que palabras, asteburutan, Katxo Andreak botatzen dituen astakeriak entzuteko eta jasotzeko. Da persona bat euskararen kontrakoa dena. Botatzen ditu batzuk erratian ematen duela kope entzuten aizela, momentu baten. Da gauza harrigarria. Eta gero, etengabe, Espainia gora eta Espainia bera, porque los españoles esto, los españoles aquello, eta esan zu baina ni ze entzuten ari naiz. Radio Euskadi, o Radio Euskaini, o Radio Albacete, zer da hau. Eta ez da saio bakarra. Eta ETB birekin zer esango. Pal norte, pal sur, enago batera doz esaten duzuen EITB, ez. Euskaldunok daukagu ETB bat, Euskadi irratia, eta gaztea, eta gito. Nafarroan itzalita egon gara, eta bain ikusten da, eta ETB bat oain teknikoki bintzat txukun ikusteko ahalmena dugu, oantxe gutxi izan zenetik. Bueno, zuk esan duzu ETB bat lehen betetze zuela eta orain ez duzula hori sentitzen. Percepzio hori nik bati baino gehiago entzun diot. Zuk segurasko txikitan marrazki bizidunak eta mundu referentzial hori ETB-ko izango duzu. 35 urte esan duzunez, Eta nire lagun erdaldunek ere bai. Zure? Nire kuadrillako erdaldunek ere bai. Bai. Bueno, orduan, ze gertatu da, telebista sisteman ikaragarrizko aldaketa zuertatu dela. Gu joaten baldin bagara oantxe 15 urte atzera. Bueno, 15 urte atzera da 2002. Edo 2003, edo 2004, eta bainik atzerago baldin bagoaz, momentu hartan 7 telebista zeuden. Zegoen ETB bat, ETB 2, Televisión Española bat, UHF, A2, gero Telecinco, Mamatxitxoren epe hori ja pasata segurasko, baina hor zetoren, eta Antena 3. Eta gero kodifikatua Canal Plus. Horretan, ekosistema horretan, eta hor genduenean, marrazki bizidunak gure katea ikustea, eske bakarra zan, Telecinco getzeukan marrazki bizidunik, Antena 3 getzeukan marrazki bizidunik, Canal Plusek ere ez, La 2ek ere ez, zerbait emate zuen Televisión Españolak, eta orduan, marrazki bizidunen referentzialtasun osoa, ETB-ren azan. Eta ETB-ek goizean 7tatik 9 hamarrak arte, eta atxaldeko 6etatik 8 arte, marrazki bizidun oso potenteak gainera emate zituen, baina erosle bakarra zelako. Gero,
ETB bat, garai hartan, futbola geneukan. Larun bat gaur gaueko futbol partidua ETB batek ematen zuen. Tenisa, formula bat, gero Championsak, eta bar. Karo, ETB bat zan, ETB bat ikusten ez bazenun, ez zenun kirolik ikusten, ez zenun futbola segitzen, ez zen euskan marrazki bizidunak, ETB bat importantea zan. Eta hori ala zan ekosistema hartan. Ekosistema aldatu da, zera, momentu honetan hiru umeen kateak lehiatzen du Klanekin, lehiatzen du Disneykin, lehiatzen du Boeingnekin, eta hoize ez. Orduan asko aldatu da eta gu erlatiboki txikiago gara orain lehen baino. Eta gero nik ez nuen esateko asmorik ere, baina bueno, galetu diazunez eta bota duzunez, gauza onak eta zea egiteko dirua behar da. Dirua behar da, eta horrekin ze esan edizut, biru datu emango izkizut. Guk gaur gauean ETB baten, edo ETB bin, gaur larun bat da, pixka zea, baina ostegun baten, ostiral baten, igande baten, gure telebistako programa batek orduko, balio dezake, balio ez, kostatuko litzateke, 25.000 euro edo hortxe. Hoixe da gaur gaueko programaren kostua. Eta ikusten duzunean Espainiako telebista edozein, astearte batean, asteazke batean, telesailtzea fikziozko teleseri horiek daude 700.000 euro, 800.000 euro olako prezioetan. Orduan guk gauetan lehiatzen dugu 10 aldiz rekurso gehiago daukaten kate batekin ez, bizpairu kateekin. Eta oso zaila da, orduan, zuk egin behar dituzu, herri txiki, lektor de huesos, zeak, olako gauzak egin behar dituzu, oso diferentziatuak zeuk egiteko, ez dituzu lehia hortan egin. Lehia hori, orain dela 7 urte errezago zan, guk EITB-en gaur 2016an daukagu 1986ko aurrekontua. Gaurko erosteko kapazitatea EITB-ek duena, da orain dela 20 urte geneukana. Eta horrek esan nahi du, orain dela 20 urte herri honek pagatu ordaindu zuela EITB ura, eta orain 2016an errekursorik murriztuta daudela eta ez daudela behar genukeen aina egiteko. Ez dakit ondo esplikatu dudan hoize. Radio Euskadi, zera más que palabras larun batetako programa eta bar. Bueno, gertatzen da nik ikusten dut eta onartzen dut eta soluzioa ez da erreza gainera eta ez dakit soluzioa behar duen ere. Osea, Euskal Irrati Telebistak informatibotan da zeatan ematen du lerro bat eta relatoak markatzen ditu, baina bueno, Euskadi Irratiak eta Radio Euskadik badute diferentzialtasun bat, eta gero programetan ere sumatzen da diferentzialtasun bat. Medio publiko batean ezin duzu, behin profesional jartzen duzunean, errespetatu behar duzu profesional horrek egingo duen akzioa eta egingo duen komunikazio akzioa. Eta orduan ikusten dira, ikusten dira ez dela eredu bakarra, baina eske dauzkagu 5 irrati eta dauzkagu beste 5 telebistakate eta dauzkagu hainbat profesional da bat. Orduan antzematen da, profesional batzuk dutela sensibilidade bat, beste batzuk beste bat, guk erantzematen dugu. Asuntoa klabea da pluraltasuna egitea, jende guztia, gizarteko esparru guztia gure mediotan egotea, kredibilidadea izatea, hau da, zuk zerbait esaten duzunean, hau hola gertatu da edo hola hoi testatuta dago eta hor ezidezu fallatu, eta gero pluraltasuna hortxe dago. Baina
gizarteare oso plurala da, Eta orduan, irratiak eta telebistak badute polifonia puntu bat, baina polifonia horrek oreka eduki behar du. Baina nik ere, bai. Nabar da bakarrik, esanet, polifonia hortan gure aldeko doinu bakarra dator EITB-tik, eta beste edabide txikiago batzuetatik. Zagau, Telecinkon edo, edo zein telebistakate edo irratikate espainoletan ez duzu entzungo euskarari buruz ezer egurra emateko ezpada. Ordan oso mingarria gertatzen da Radio Euskadiko esatari batzuen jarduna, oso mingarria. Baina gaur programa hori goiz guztia egon da Guggenheinen euskararen eguna dela eta monografikoa eginez. Gaur, abenduaren 3. Zan nahi dut, emakume hori eta programa hori dago astero orduak eta orduak betetzen sekulako audientziarekin entzuleriaren zatirik handien euskaldunak izango ditu dudik gabe, entzuleak izango ditu 190 edo gehiago deskuidoan euskaldunak, eta tarteka ostikoa, baina ostikoak sekulako ostikoak. Eta harrigarria da. Nik ostikoak ez dituzke onartuko. Ostikorik baldin badago nire zabetzen, baina ostikorik herri honek bere balioan dauzka gure herrigintzako aztarna hoguek. Gure autogobernua horri ezin zaio ostika bat eman. Hizkuntzari ezin zaio ostika bat eman. Baina ematen zaio gaina. Ezin da, baina ematen zaio. Eta nahi ostikadak ez dakit. Ni entzun nago Almudena Katxori, eraman unibertsitateko ikerlari bat bertara, gazteen inguruko ikerketa bati buruz elkarrizketatzeko, eta halako baten buruti pasatzaion, oiga, ¿y cuál es el impacto en la emigración de los jóvenes vascos del euskera obligatorio? Hola, hitzez hitz. Eta beste harrituta, no, joder, ni idea, eso no. No, pero estaría bien medir el impacto que ha tenido la instauración del euskera obligatorio, la enseñanza y tal, en la emigración de los jóvenes vascos berriro. O sea, nahi hori, pues, ostiko iruditzen zait. Eta Radio Euskadin entzutea oso mingarria, gertatzen zait. 5 minutu behatzen zaizkigu, luze joko luke, oraindik programazio hitz egitea, saio. 5 minutu guetan, aipatu duzu oso gainetik, baina euskarak zer leku izan beharko lukeen ETB bin, aipatu duzu, aspidatzien ere atera da zeharka, diruarena ere bai, kosta egiten dela programazioa, ez dakit hori guztia uztartzen egongo litzatekeen, aspidatziak jarriaz euskaraz ETB bin eta ETB baten ematen den programazioa aspidatzi euskaraz ere, Kanal Plusekin ere egin zen tratu bat, eta beraiek bai ematen dituzte euskarazko aspidatziekin beraien estrenuak, diru publikoz egindako kontratu baten bitartez, baina ETB-en ez dago fikzioa aspidatzita, ez da denbora askori geratzen, baina ez dakit horri buruz zer aurreikuspen dauko zuen datozen urteetarako. Hau askotan planteatudan historia da. Gertatzen da, bikoizketa kulturakin sortutako herria da lau. Eta azpidazketa jartzen baduzu, egin izan dira gauzak eta esperimentuak, baina ezin dezakegu esan modu esperimentatu jarraitu egin dela konklusioak ateratzeko baina. Baina hori planteatu izan da eta maiz planteatzen da. Eta ETB baten errebizio kontzeptuan, filmak edo gehitzea eta bere hizkuntza horretan normalean inglesez edo frantsesez edo den hizkuntzan eta euskeraz azpidaztea ez da gainera soluzio garestia, baina etxeko profesionalek diote kale egingo dela. Ez duela publikoak hori onartuko. Hori bitxia da, ze gaur egun bizitzen ari garen telesaien boomarekin, berehala zabaldu da Game of Thrones edo beste dozein super hit telebisibo, aspiratzita ikustearen kultura, hori gurean dago eta berehala edatu da, nire gurasoak ikusten dituzte alakoak aspiratzita. Konforme nago, esan dut telebista emititzean, gure programazio zuzendariak eta bar, ez du horrekiko konfiantzari. Eta behin baino gehiagotan telebistako
hainbat profesionalek eta baita hainbat zuzendarik izan dute proba egin beharko nuke eta esan dut, ez letxe bat hartuko dugunekin, Ez dugu zera. Eta ez dakit, baina, bueno, hori testatzea etorriko da. Esan nahi dudana da, errealitatea ja da testatzen ari dela hori. Euskal Irrati Telebistatik kanpo eta zuen erabakietaz aparte, gizartea ari da praktika horiek burutzen, oraintxe bertan. Bai, baina telebistan esate baterako, telebistak aspalditik darama esate baterako emisio dualak egiten. Eta norbaitek nahi badu inglese ikasi eta inglesezko filmak ikusi, nahikoa du ETV2ko pelikulak dualen hartzea. Teknologiak ahalbideak dituzte, baina gero merkatuak, ohiturak ez dira egiten. Orduan, telebistako konsumo, errezago konsumo hortan edo, baina, bueno, ez dizut defenditu zen, neuk ere naiz aldeko froga hori egiteko, neuk ere askotan presio egiten dut horrealde, baina presioak ez dute beti lorpena izaten. Kasu honetan legea gainera alde izan zen ezakete. 2010ko ikusentzunezko legeak agintzen du azpidatzi egin behar dela programazio guztia, hain justu entzuterik ez duenak irakur dezan. Bai, baina beste azpidazketa klabe bat da. Baina hori ere azpidatzia da, eta, bueno, bide bat izan daiteke, urrats bat. Bai, baina azpidazketa hori beste konzeptua da, ja koloretan, zein ari dan hitz egiten, zer esaten ari dan, batzutan ere narraztu egiten da zer gertatzen ari dan. Oso gutxitan. Bai, baina igual aspertuko zinateke ikusten, Ez dakit. Aukera bada. Bai, aukera bada. Probatzea eta esperimentatzen kasu horretan. Barkatu, Ez dan. Badakit oso modan dagoela, ohiturak aldatu diala, jende asko errez ikusten ditula azpidatziak, merkeagoa dela, beste hizkuntza batzuk ikasiko genituzkela, nahi zuen guztia. Baina euskarazko telebista bakarra dakagu, eta kontuan hartu behar dena da, euskara entzun behar dela. Euskararen musika guk eman behar digula eta guk entzun behar dugula. Neri oso ondo iruditu zait, hori tronoen zera hori, nahi zuen hizkuntzan ikusi. Neri berdin zait. Baina nire telebista bakarrian, gainera, Andonik esaten duen moduan, badaude, ja dualian ikusteko zerak, geure hizkuntzari soinuak entzia, astakeria bat iruditzen zait. Galderantzen zaten nuen, euskera sartzea ETV-en subtitulatuta. Euskarazko subtituluak, ETV-bin adibidez. Bai, baina hori da irakurtzeko, ez da entzuteko. Horregatik esaten dut, hizkuntzaren musikari ezin diogula uko egin. Iruditzen zait oso importantia dela. Azpidatzien kontra nago, ez, baina hori oso ondo aztertu behar da, ze programazioetan, norentzat, ze ordutegitan, eta zenbatian behin egin daiteken. Esate baterako oso saletua gara azpidatzietarako eta urtengo udan eman dute Aitaren Etxea, ez? Aitaren Etxea euskeraz egin zan, behitu, gaina produzio ederba zan eta gure ikuspuntutik landutakoa, izan ziteken batzundako igual izango zan historian ñoño bat, baina euskerazkoa zan, egindan azkenengoetakoa, egindan txukunenetakoa, eta ETV-bin eman zan, bikoiztuta erderaz. Behitu ze aukera ederra euskerazko musika entzuteko eta euskerazko azpidatziekin emateko, edo erderazko azpidatziekin. Orduan, hitz egiten dugunean azpidatziez, hitz egin behar dugu gauza askotaz. Iruditzen zait, euskerazko produktuak ere badaudela azpidaztia, baina euskerazko soinu hori entzun beharra daukagula bai ala bai. Jarni egiten gaituztelako beste medioek, ezta? Eta ikusentzunezko medio badenez telebista, ikus eta entzun egin behar dugu, batez ere. Ez irakur. Horretarako baditugu internetak, baditugu nahi dituzuen gauza guztiak. Baina niri ditu zait gainera telebista publikoa izan da, gutxienez geuriari soinua ezin diogula kendu. Aldrebez, aldanik eta gehien eman behar diogula. Eta gero, aztertu beharko da, ze programetan, gauza asko. Eskerrik asko.
Bueno, ustot, entzun gailuetatik joan zaitezte poliki. Baina, ez dakit publikotik beste inork zerbait gehitu nahi duen, bestelanik galdetuko diet amaitzeko bakoitzari aurrera begira zer nolako telebista horre ikusten duen labur entzun duguna eta elkartrukatu dituzuen iritziak aintzat hartuta. Bota, nahi duzuenak. Azkeneko nola esatena, titularra. Nik fikzioa. Euskarazko fikzioa, Pobolikum galesen hasi zuten bezala, genuen Gareth Evans Deustuko Unibertsitatean, Goenkaleko beste bigideo gilerekin, fikzioa izango dela klabea ikusteko Euskal Telebistagintzak etorkizunez zabalduko diogun ala ez Euskal Telebistagintzari. Fikzioa, euskaraz, kalidadezkoa, konplejurik gabekoa, besteek egiten ez duten gauzak egiteko, Danimarkak Borgen egin duen bezala edo Eskandinavian noir telesaiak hasi diren bezala, eta hor jokatuko da partida, hain handi batean. Bai, hori nire aletik dela nola neurtu diren ahal txikiak, ETB-koak balima dira ere txipiak beste eta ulertzen dut eta dela momentu batez nun sartu ahal horiek eta ez denez hobe egitea gutxiago kalitate handiago batean, eta publikoa hori izanez hori eta pixkat arro eta nahi hori erakustea eta partekatzea beste batzuekin. Edo diren ahaloiek entxatzea konpetitzia beste kate handiekin, jakinez ez dela lortuko maila berdina. Pentsatzen badela sorkuntza gaitasuna handi bat, eta sorkuntza hori oinarritua dela hemengo kultura berezi baten inguruan. Eta hori eman behar zaiola egin ahala aukera hori agertzeko. Eta hortik agertzen badira gauzak hemengoak, originalak, euskaraz, horiek behar munduko maila bat lortzen aldutela gero beste kateak erosiz. Eta horiek azpititulatuz atxikitzeko euskararen musika horien kateetan. Estefania? Zeuk aipatu duzu fikzioa, nik fikzioare aipatuko nuke, baina baita ere gertutasun hori ustiatzea. Kellogg'sek zerealeko hori kutxetan agertzen dena da, lo original es siempre lo mejor. Beraz, originaltasuna eta gertutasuna soilik gurean aurkitzeko modukoak izango dira. Beraz, gertutasun hori, ahots propio hori, hasierako momentuan agertu den hitz hori, erreferentzialitatea gurean soilik egin dezakeguna hori ustiatzea. Guretzat fikzioa oso importantea da, fikzioa eta zinea ere bai. Ze hor geure relatuak egiten ditugulako eta gainera talentua eta artegintza suspertzen dugulako. Herri bat ez baldin badauka artista mundua ikusentzunean, ahulezia handia izango luke. Eta telebista eta irrati telebista eta EITB-ri begiratuz eta nolabait komunikazio multimedia bezala, ni uste dut pieza klabea garela informazioaren perspektibatik. Informazio asko dago eta desinformazio ikaragarri ere. Eta gizarte informatu eta gizarte kritiko bat izateko eta ikuspegi propio bat izateko, ni uste dute EITB klabea dela. Eta EITB hor ere erronka serioa daukala luzarora begira. Ni uste dut herri bateko jendea informatua dagoenean da iritzi propioa duenean, herri hori bere protagonista izaten da. Eta bestela herriak eta gizarteak menderatu daitezke. Eta ni uste dut Euskal Herrian begiak oso argi uki behar ditugula eta errealitatea oso ondo interpretatu eta gu hor ere pieza bat garela. Ondo baderitzozue, gaurko zamaituko dugu, eskerrik asko, Xavier, Simon, Estefania eta Andoni, eta zuei ere bai, tarte honetan hemen izatea aukeratu duzuelako, ez dakit etorkizuneko telebista asmatzeko proposamen zerarik bota dugun duzuen,
espero dut, bueno, danon artean nolabaiteko hausnarketa bat behintzat plazaratu ahal izateko aukera izan dugula, eta fikzioarena bai da, egia esan, faltan botatzen duguna asko, ETV baten. Eskerrik asko, danori, eta hurrengora arte.